1813ko abuztuaren 31ko Sarraskiaren 200. urteurrena. Bigarren mendeurrena baino urte batzuk lehenago, hainbat pertsona, hainbat ekitaldi antolatzen ari ziren abuztuaren 31 inguruan. Garaiko donostiarrek jasandako sarraskia ikusarazteko asmoz. Bestalde, alarde militar estiloko ekintzak ugaritzen ari zirela ikusten genuen, donostiarrek jasandakoa bigarren mailan geratzen baitzen. Testu inguru honetan, 200. urteurrena hurbiltzen ari zen, eta zenbait sektoreren asmoak, gudua, erasoa eta tropa aliatuek, ingelesak, portugaldarrak eta espainiarrak, hiri hartzea berpiztera bideratuta zeuden. Eta gudua berpizte esaten dugunean, badian, garaiko itsasontziak egoteaz ari gara. Hiriko hainbat lekutan kanoiak tiroka, 100 soldadu kontxatik desfilatzen, gudua berrera ikiz, eta berriro ere, herritarrei sarraskia minimizatuz. Orduan, hainbat pertsonak erreakzionatu eta Donostia sutan 1813-2013 kultura elkartea sortu zuten. Eta sarraskian bizirik atera zirenen testigantzetan eta dokumentu historikoetan oinarrituta, biztanleria zibilari gertatutakoaren memoria ikusarazten saiatu ziren. Antzerkiak, bisita gidatuak, informazio panelak jartzea, hainbat dokumentu argitaratzea eta banatzea, hitzaldiak, lekukoen adierazpenen irakurketa publikoa, biktimen omenaldiak eta abar dira, besteak beste 1813ko abuztuko memoria bizirik mantentzeko erabili ditugun moduak. Horixe egiten saiatu gara historiako 9 urte hauetan, Donostia sutan 1813 osatzen dugun pertsonen, eta hori posible izan da ere, urtez urte laguntzen duten pertsonen ahaleginarekin eta dedikazioarekin. Mina bai, eman digute, eta hundia gainera, baina hemen gaude. Eta jakin behar dute gero ere hemen egongo gehala. Donostiako alkateak 1813an esan zuen bezala, munduak jakin dezala donostiarrei zer gertatu zaigun.